Zatozte, Agin eta Angel Mari, mesedez. Bueno, berriz ere amezketan kokatuko gea ba. Amezketarrak zeate, eta pelotazalek oso. Betidanik jarraitu izan dezue pelota, eta azken zenbait urtetan, gaur egunen ez, baina goizuetari zein bidie izan dio zuen, etzen uten ulertzen goizuetarren bati entzute zeniotenen ez. Gaur kontan ez naiz finalea jongo. Oain errindezue, izarra. Debutatu zunen bai, partidu guzita jute zineten, eta finala baldin bazan, finalea urrun gaune jai hartu, eta parranda. Gauzek aldatzen hasi di ordea. Aurten bi final jokatu ditu, eta bietako bakar batera ere, etzeate jon. Igande eguerdin bazkari egin, elkarte gastronomikon, eta telebistan ikustea, erabaki dezute. Lehenago goizuetan izaten zan zera, gero hori jokere hartu zun tankera, beti irabazita Kontxako bandera, ta irabazten gu ere, nazkatu egin gera, ta irabazten gu ere, nazkatu egin gera. Finalera egin dugu, guk hainbeste jira, gero txapelarekin, etorri herrira. Errekalden bazkaldu, egila hori da, hemengo sosak ere altunantzat dira. Hemengo sosak ere altunantzat dira. Altunak hasieran egiten zun grazi, baino zartu gera, ta aspertzen hasi. Ni baino txarragua izango alaizi, gu atzelari jarrita, ez irabazi, gu atzelari jarrita, ez irabazi. Arek irabazten dik, ta edo zinekin, zenbat gastatu degun, bere finalekin. Obe hemen bazkaldu, festa hemen egin, gutxillo gastatzenin, Joxan Tolosakin, gutxillo gastatzenin, Joxan Tolosakin. Txapelekin burua dauka estalia, baino amorrazioz nauka kiskalia. Mire txiko nola, antxuak balia, ez palitza izango, atletik zalia, ez palitza izango, atletik zalia. Ez altzera abitu, oso urrutira, atletik zale dala, egia hori da. Oi esatera etorri, alaiz bazkarira, atleti zale danak osonak dira, atleti zale danak osonak dira.
Banekien aspaldi nik zer esango zun argatik nahi nion kolpetik erantzun oso onak dirala dioa hots bajun ordu nahi tortu zazu nola zetzeran jun ordu nahi tortu zazu nola zetzeran jun. Bazkaltzen hasi gera, ta bazkaltzen segi, platerari begira, horren beste begi, neiko parreiten dugu, badira beste bi, eta aietako bat, ekaizara alegi, eta aietako bat, ekaizara alegi. Biburu gogor gera, magian bi asto pelota zizketan ta, araze atasko bazkarila ere ja, kitxo segurasko zure usuak ere, ezpaitziran asko zure usuak ere, ezpaitziran asko. Hemen gaude berriro, noiz irabazi zai, irabaziko dikta, egona di lasai, oke altuna dira, enian esanai, Andres Oantxez etorrek, kontu zibiliai, Andres Oantxez etorrek, kontu zibiliai. Hagin, altunari buruzko gai bajarri ezkero peinarekin beti izango ez galtzaile. Zadoze honintza eta Oiana mesedez. Oiana, amets gaizto bat behin eta berriz errepikatzen zain. Amets gaizto horretan, hizketan astera oan momentu horretan, munstro batek atzetik etorri eta ahoa tapatzen din honintzadun munstro hori. Gaur ere loak hartu hau eta gutxira azaldu duen honintza. Baina gaur, lehenengo aldiz, ausartu baiz, honintza ahoa tapatzerako, buelta eman, eta munstroari begietara begiratzea. Gaueko atxedenta loen ordainean, korapilo bat beti bueltan min gainean, ta presio handi bat gero Espainean, pakea jartzen dizu hor bular gainean, zenbat isildu naizen zure izenean, zenbat isildu naizen zure izenean. Asteburu zoaz kantura plazara, prezioz dara mazu zeukazken bolada, nahi duzuna esatea erreza aldaba, askorentzat zapatan harritxo bat zara, ta Oiana bakea gauza ederra da, ta Oiana bakea gauza ederra da. Lotxa edo errua bultza zaituena,
Autozentsura baita beti altxuena, beraz nerea hotxa leike faltsuena, pakean izenean isilduaz dena, baina pake hori da beste batzuena, baina pake hori da beste batzuena. Emakume izateak ein zaitu berezi, holtzarako bidean horren beste gezi, nahi zure diskurtsoan bestengandik ertzi, bueltan jaso dituzu horren beste gezi, eta Euskal Herriak ez du hainbeste merezi, Euskal Herriak ez du hainbeste merezi. Askok sufritu ditu esanen baldintzak, ta bueltan heltzen diren erantzun bortitzak, baina sortzen bazaizkit bi ideien printzak, isiltzeran arama zure eskumintzak, ta ozen egien zuten dira zure hitzak, ta ozen egien zuten dira zure hitzak. Aspaldian gauero nator pausula zaiz, lortzen dut isiltzea beti oiana garaiz, zuta besten artean horren beste arkaitz, inseguritatea sarritan zure gaitz, seguru zaudenean desagertuko naiz, seguru zaudenean desagertuko naiz. Bueno, eta puntuetako azken ariketaren aurretik azken gai bat, Peña eta Bixente, altxa. Eta guazen 40 edo zenbait urte atzerago. Peña, zuen garaian ohikoa izate omenuen eskalaguntzera joatea, ez da? Izango guen, eta hi ere ibili izango haiz, noski, tagian amezketan ere bai, bate jakin, ziur hemen baten bate badakiela ibili baldin bada. Bada, Bixente, goizaldeko ordu txikiak, ura edatera altxaiz, eta baserri inguruan kontu gotxa. Leio ertzera hurbildu eta, ara, Peña, neska laguntzen nunbait bizilagunen bati laguntzen ari duk, zelatatu duk pixka bat, eta ordu laurden irigarotzerako, Peña bueltan, nunbait gaurko neska laguntza labur xamarra izan ote duen, edo plazan bertxotan somatu zaitut, sasoian da barra, bertxokidei desapioa, han sobran zendun indarra. Neska laguntzan auzora etorri, ta humildu da oilarra, zu bestelaxe bestek ere jotzen dizute adarra. Egia da bai
bai gaurko honetan, gauzak izan dira hola. Igual arrazoi pixkat badezu, baina ez dit horrek ajola. Ezertarako ez da prestatu, nere maitea potxola, ta aitzakia ala jarri dit, paketeak indagola. Seguru hasi zatzaizkiola, izketan modu txarretan, zuk fama dezu izatekoa, oilartxoa oilarretan. Mariak mutil sendoa naizun, laguntzeko belarretan, zu bezelako aulak alperrik dituzte beraz larretan. Nik uste nuen gaurko eguna, hobeto ertengo zela. Izan ez ere margarita da, neska eder da itzela. Zuk badakizu eizean ere, sarri ibiltzen naizela. Bitatikan bat kale egiten dut, oiagorretan bezala. Mariak kale, margaritake, ez dizu emango baietza. Bi baserri jo eta jo naizuk, hirugarren ate ertza. Eiztariek naiz eiten dezuen, punteriaren defentsa, hirugarrena ere baietz gaur, atera tiro traketxa. Afizioan badaukatetan, saiatu ontan ibiltzen. Utzi zaidazu nere neskatxa, esanez etzan isiltzen. Kilometroak nik egin ditut, ta zenbat nekatu naizen. Gehioen hauten ikusiko, etondon eta zuzitzen. Etondo eta zuzitze utzi etzu pelera etorri. Herri batetik bestera zabiltz, bertsoa hitz eta korri. Guk tunantea deitzen diogu, olako jende klase horri. Gure etxean bi alaba daude, baino nea ez etorri. Oso neskatxa ederra neukan, eta kolore gorriko. Eta berriro ari eskatzen, ni noski enaiz jarriko. Tabi alaba badituzula, enizun ba igarriko.
iparre txiki urruti dago, eta enaiz etorriko. Bueno, eta ja pastelarik inda jartzeko, agin, Bixente, altxa eta puntutan librean. Bixente nik ez diat gindarik ekarri. Nun batetik hartuta beharko ju jarri. Edo geldi gintezkek hemen parregarri. Zerrote da onena berde edo gorri. Gozoa izan ezkero agian berdintxu. Ni kontu oitan behintzat ez nabil jakintzu. Elbia gozo zale gaituk guztiz itxu. Hori amak jaten du eta badakizu. Kuetarak duen pasta gorrilla bezala. Sobratzen doena gero eonor jandezala. Biguindu egiten da gerora normala. Ez dira bukatuko oiek berehala. Otordurako hobe aurretik okela. Bixigu bat ez dago hain gaizki bestela. Festetan izaten da aukera itzela. Eta zuk badakizu pronto nagoela. Neretzat festak orain bertan hasi dira. Agin jarria dago plazara begira. Ni azkar mugitzen naiz sagardotegira. Zure zaletasuna agin gehiegi da. Sagardo artetik zatoz sagardoan bila. Ala dala berriro argi gera dadila. Kotxean ere dauzka dozena botila. Bertsuarena nuen aitzaki humila. Astigarragan ere bageneukan baina. Guk amezketarako zintugun engaina. Baserrikua omen dute ala jaina. Hemen egiten dugu zuen etxean aina. Sagardo mota asko aginek etxean. Hemen plazan izango ditugun antzean. Aginenik ez dugu gaur plaza ertzean. Baino gozatu baietz trago bakoitzean. Hemen balde zute hainbeste baserri. Lehenago baziren bai, baino orain urri. Eskatuz gero egingo nituen ekarri. Edo inditzakegu orain zenbait berri. Ekarri esan naizenun zure sagardoa. Bai ospindutakua bazeukat mordoa. Hori edateko hemen ez tegu gogoa. Asko zobia alda ba aurre mengoa.
zuen sagarduak inagin ez da filo. Gainera egiten digu orain desapio. Jakintxuai edo zerk ez dio balio. Gaur zeuzke hau honenak iretzat propio. Aurrez egin genuen herri osoak kata. Eta horregatikan guztiek lauanka. Eta honenak orain aterata. Gaur ez dit bukatu nahi aizak arrastaka. Berriz izango gatuk eta bilok lagun. Beraz txotxapakean bukatu dezagun. Nola ezin baikeran luzaruan jardun. Ea plazara joan da zedaten degun. Bueno, honetan gaurko saioak emateko zuena, eskerrik asko etorri zaten guztiri, ja esan dute, ondoren sagardo astaketa daula, oaintxe hemen txaranga hasiko da, eta nahi dezutenak txarangan erritmon beraino jaisteko modun izango zeate, eta bakarrik barkamena eskatu nahi dut, kartela jarrizunak ziurrenik ez dakit hemen daune ez, baina seguramente etzan behantzako humorezko gaia izango, eta gaia hola tratatzeatik ere, berai barkamena eskatu lehen esatea aztu intzaidalako txalo bero bat, oian aiguaran, onintza, enbeita, Agin Laburu, Angel Mari Peñagarikano, eta Vicente Gorostidi. Ondo segi eta datorren urte arte. Atxaldeze olako plaza borobilik, taia festak dauzkanez orduak zintzilik. Esan ezindan hitza dagolako hilik, nik opa nahi dizuet asmo on bat soilik, zuen mamu guztiak ustea isilik. Ze ederra den zuekin konpartitzea domeka, gure herrimen ritmora zuen txaloak kolpeka. Eskerrik asko gaur gozatu dut zuen herrirako buelta, irabaztera ez oitu inoiz ondo bizi amezketa. Sagardoaren gaiak aipatu ditut bromaz eta txistez, inorrez bedi aserretu gaur hitzak argi gera bitez. Horrela egin behar dalako gure bertsuen ekitez, beraz saioak ondeizuela eta edanak gaitzige. Oso garaiona da, atxaldeko seiak, jartzeko jaialdiak, ta berso lehiak. Festak antolatzeko, soberan ideiak, inoiz ez dira falta, talde eta DJak. Gazteak galaiak, neskatxak alaiak,
zaharrak lasaiak, ez gazten etxaiak, segi oaindik ez dira bukatu jaiak, segi oaindik ez dira bukatu jaiak. Felixek jarritako hitz eta gaietan, izan gera kale eta baserri goietan. Orain hankak jarrita agurrean bertan, herriko eta kanpoko segi amezketan, ta goza dezagula azken orduetan, ta goza dezagula azken orduetan. Ai, hor eta berrogei.